Laurogeita hamarkadako Orkonpon taldeko kidiak dira oinatiko Mila Modu taldean dabitzen irukide. Xabi Janiz gitarra jolia eta abeslarixa, Andoni Campos baxu jolia eta Oskar Arlanson bateria jolia eta perkusionista. Laukotia da baina Mila Modu Robert Ferreiro gitarra jolia garai bateko Malenkonea taldeko kidia taldera batuta. Urte batzuk agertokitik kanpo egon arren, ez daue musikagintza guztiz alboratu horren erakusle Xabi Janiz abeslarisak etxeko estuditsuan sortu dituen kantuak. Absurdoaren paradisua bilduman batu zituzten 6 kantu 2008an, eta urtengo martxuan argitaratu daue Intre izeneko bigarren lana, 10 kantu berrirekin. Zu bultzatutako proiektua da Mila Modu, garai bateko Orkonpon taldeakin antzekotasunik? Gauza batzutan bai, bestela ez. Gauza batzutan, azkenean taldekideak isa berdina garelako eta lan ohiturak zehar aldatu dira. Taldekide berdinetara jo zeuen, tartian zu zeu, Andonina. Bai, esan etzan oso zaila izan. Gogu euketzuen zerbait ditxeko? Bai, grinatxu beti da hor da, arrapetzen bozu soziedadian afaitxo batekin da, arde botella batekin, listo. Gainezka hasi ginen, kilometro azala eta orduan aitzaki horrekin elkartu ginen, eta ja inertzia hori hartuta, lokala eukitza, ja nahiko bakarrik fan zan, bai. Eta gero konfinamentu etorri zan, sortzeko gogua eta etxien estudixua. Bai, eta denbora. Denbora aurretik bai, ez? Azkenean, semiak hasiteak denbora gehiago eta konfinamentuakin, kantu pila bat bai. Eta atara inbiadia, eta jazta. Eta 2008an, atara zabean, lehenengo bilduma, eta ontxe martxuan Intrezenekoa bigarrena dana, batak bestera erueten dau, modu baten esan da, ez da, esango dugu ari beretik duela. Bai. Egisa esan, ja konfinamenduan praktikamente kantu danak jaina eusen. Eta ontxe grabatu ditugunak izan dira konfinamenduko kantuak, 5 edo 6, pentsau. Eta pasaki justu hor geuzen prestatzen, aurrerapen gisa, pasaki gero diskoa izan zen. Baina nahi igual digitalian atara, zen egoera honekin abez egiten duen, baina disko era atara zen, ez? Baina, azkenean, estilua eta nahi entzerakoa da, bai. Baina landu hauga, gitarreru hauga. Bai, grabatzeko modua ezberdina izan da, denbora gehiagokin indu, landuago dau, gitarra gehiago sartu ditugu, arreglo danak oso oinarrituta gitarretan, 80ko soinuakin, eta gero, azaroan atarabi beben diskuak, erabaki eben, ondiok, igualetzala momentu honena. Bai. Zalantza asko. Zalantza asko, eta orduan zan, udaberri izan. Orduan hartu geben grabaketa prozesua oso lasai, hilabetean behin faten ginean, bateixa, gero gitarra, gero ahotsak, eta orduan horrek, itxi esku denboria gauzak nahiko, beste erabatea itxeko ez. Barruteik adatako hitzak zeri buruzkoak adibidez? Normalian beti kantau izan dugu gizarteko gaixak, eta horrela ez, eta kasu honetan ez, eta seguruenez eraginduta pandemiaz, oso barrura begira, ez? Nahiko marista da, tratatzen ditugu beldurrak, nahiko barruko gauza bada, erantzunen bila askotan kanpora faten garela, baina berez gure baitan egoten dira, gure ikuspegiak ere asko baldintzatzen duelako eritzia, eta holako gehienak hildo hortatik doiaz. Gura barik, Orkonponak gara izan nahiko esan diskuatara, eta gero bierzan tokixetara biheldu, eta hortxe eguen ez da modu baten marketinga egin, gaur egun ez da hola. Oin zaretan omisa, lehen gaina diskuak, zian diskuak, oina dana dago merkatuan, aukera da izugarria, ona, eta modu horrek danak aldatu india. Ze arrobisa fuerte dator. Hemen oinetin askotarikoak, eta akordeak ezaioanen bitxartez gabitza ikusten herridanetan badauela. Pasada bat, eta haina hortik ere elkarrezitetan asko galdeketan dozko hori, ez? Hemen ze jaten dugun, hainbeste sortzaile egoteko, ez? Eta zoragarria da, bai. Eta gaina maila honekuak, bai. Hori da.
gaur kontzertu bat bi herrien gaur kantu bat entzuteko aukeri esangoen dugu, eta formatu akustikoan eta murriztuan ere bai, ezta? Laukide zagielako eta bik parte hartuko edo zuelako. Zuri gainera instrumentua behaldatu dutzugu. Bai, me ha tocado. Bajua bi herrien gitarri hartuko duzulako. Baina, hor fango da. Bai, eta zein kantu eskainiko duzuen? Inor ez da inor. Izan da, diskoaren singela, eta dago oinarrituta, hemen Arantzasun eukideen anekdota baten, Aitia Alazak eta Manuel Fraga etorri zen egunean sortutakoa, eta hortik, doia berdintasunari buruzko kantua da. Eta hain justu da, bideokliparen kantu bera. Hori da. Horre esan dakoa. Zuzenian entzuteko aukere esango dugu, zegoen egotik, plazerra, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Eta sortarik honen aurrerantzian be. Eskerrik asko. Sexuei, kolore ugari, berdin bosten gaitu euriak zutani, tanta bakoitza amaiz berri bat, bidertzak orestatzea. Estarri Hautxe ezberdinak mezu bakar bati Berdintasuna aldarrikatzen Aukeran nitzen gezurrezko mundua Inorrez da inor zure izanean pentsatzeko Zuzeu izan Geu izan inorrez da inor baino gehiago Nahiago naizenagaki gorrotatua izatia Ez naizenagati maitatua izatea baino Ministro txitgorenak Urbiako hartzai txitgorenak Bota zuen Aitia Alazak Manuel Fraga egondako mesartan Inorrez da inor zure izenean pentsatzeko Zuzeu izan, geu izan, inorrez da inor baino gehiago Nahiago naizenagatik gorrotatua izatia Ez naizenagatik maitatua izatea baino Inorrez da inor zure izenean pentsatzeko Zuzeu izan, geu izan, inorrez da inor baino gehiago Nahiago naizenagatik gorrotatua izatia Ez naizenagatik maitatua izatea baino